Atxalde honetan hori, eta ongi etorri Protxuko liburutegira. Airen egon da pixkat ekitaldi hau, osasun egoera dela eta pixkat azken ordu arte ez dugu ziurroki egingo ezanik, baina azkenen sortea lagun, lortu dugu pixkat neurriak beteaz, hemen elkartzea. Gaztea izanatik ia idazten eta abilezia erakutsi du, sortzaile handia izateko bidean da, eta bere liburuaren aurkezpena, edo soraldi informal xamar bat. Ez da saio honu nahi, baina Mikel konbidatu dugu baita ere, eta itziak gatzen handi mazera beak izango dugu seguro, eta ez da etxen dugu hasi gela saio horretik. Orduan, eskuartan daukagu liburua, ez da irakurri dezuen edo ezagun dezuen liburua, eta, ez dakit zuk nahi ezun hitz egin gehiago ni baino, unai? Bai. Nik ekarri hemen idatzi da. Ondo. Pixkan nola izan den liburuan nola eukideten ideia eta hori, interes zen bat zaizue. Nik eukidet ideia hau, ze txikitatik gustatzen zait beti da nik irakurtzea, pentsatzen txikitatik ere irakurtzen nolako, eta orduan jagera hau zaitu itura irakurtzeko, eta ez dakitia ez da noiz ideia bat egin hon, eta bertsioa izan zen hori lehengoa, historiana. Eta gero ez nahiz gogoratzen noiz hasi nintzen idazten edo, baina jartzen nintzen igual egun baten idazten, eta gero hilabeteetan ez nuen ikutzen dokumentua edo idazten ontokia. Eta orduan gero berriro jartzen nintzen idazten, dena aldatzen hon, ez zitzaidan gustatzen eta bertsioa guztiz aldatzen hon. Pasatzen urtetxo bat edo bi, eta denbora libretan eta bala, serioago jarri nintzen idazten, ze gero ez da gehiago gustatzen zitzaidan ideia, baina batez ere aspertutan neon edo ez nintzen dedikatzen gehiago hortara. Baina azkenen esan nuen, erabaki nuen, hasita neukala, bukau egin barnona, eta 2019ko iraia jarri nuen epea bezala nire buruantzat bukatzeko liburua, eta azkeneko hilabete horietan bastante jarri nintzen, eta azkenen idatzi nuen. Erakutsi nien nire gurasoi bukautakon, eta bai behaiek eta bai beste jendea publikau zanen ja, esan diate oso ondo, baina batez ere esan dit batek ez ezagunak, eta igual azkenen familiak nik pentsatzen dut alditela esan hobeto, ni naizerako, familiakoa naizerako, baina igual ez ezagun batek esatea ondo dagoela, eta gehiago gustatzen. Baina aukera genunen publikatzea, joan ginen Durangoko azokara ideiak ematea, ideiak aurkitzea, eta han hitz egin ziguten Zirkulo Rojo autoeditorialai buruz, gaina elkarren eta hola ere begira genuen, baina arazoa da erderaz zala, eta elkarren bakarrik euskaraz publikatzen dute, edo behintzat editatzen dute. Eta orduan nik idatzi nuen erderaz, ze uste non bokabulario gehiago neukala erderaz idazteko euskaraz baino, irakurtzen dituten liburu guztik, erderaz dialako jaoitura dauketelako erderaz izatea. Eta Zirkulo Rojon pasautzean 2008ko ekaina arte, egon ginen editatzen portazala, atzeko zatia, eta jende askok esan dit, aspertu nahi zen konfinamendun idazteko hau, baina gauza da, nik konfinamendun ez dut ez eridatzea, oraindik luzeago da, osea, lehenago. Saldu zen asko, Arestin dago salte erosteko, Urkin ere, eta beste den batzutan ere, interneten ere, eta, saldu zen asko, nire mailan asko, ez da ale asko, baina bigarren edizioa eskau genuen, eta hartik horrea tenintzen Diario Baskon, Hitzan, Noticias de Gipuzkoa, eta Teledonostin elkarri izketatu ziaten. Eta gabonan aurretik eskau ziaten ona etortzea, eta hemen hau. Esan zu, entzun gaba hitz egiten, hasitzen esaten, hasi zinala idazten, gero utzi zen dula, gero jartzen zure buruari epe bat, bukatu emaret epe untarako eta bat du, ez dakit, adinez oso gaztea zea, baina badagoela hor lan bat, ez dakit, Mikel, zer utzete zuri? Zalantza be, nik hasteko zoriondu nahiko nuke nahi, zalantza be, seguru nagoelako atzen izugarrizko lana dagoela, eta zure buruari nolabait ere,
data batzuk finkatu zen izkolako, eta horrek ere ardura bat eskatzen du, ezta? Zu buruan zeneukan helburu bat, eta helburu hori betetzeko azken finean urrats batzuk ematen dira. Liburu bat ez dagoen batik bestera. Ezta idazten den kontu bat. Ez, baina esan eten bezala igual lehenengo idazten zerbait, baina igual urrengo egunen aurreko egunen egindako dena aldatzen on, eta bueno, aurreko eguna ez du ezertarako balio. Baina bertsio pila bat egon dira. Noiz hasi zinen berez idazten? Idazten orain dela urte batzuk, ez nahi gogoratzen oso ondo, baina txikiten izango zen, ez dakit 10 urtekin, igual pixkaldenok. Eta bukaunon idazten 12 urtekin, gero ja publikatu 13-ekin. Eta kaso idazten hasi aurretik ere izango zenuen buruan, ezta? Bai. Proiektua. Igual proiektua, baina esaten dutena, justo pentsatzen hona edo, zan guztiz desberdina, nola ateran liburua azkenen. Bai, hori askotan gertatzen ez, buruan ideia badaukazu, baina gero behar bada bidean aurre egin ahala, bide gurutze batea iristezea, ez? Hor beste bideo bat hartzen duzu, igual gauza batzuk azkenen daukate zentzua, zure burun, eta azkenen aldau beharra daukazu, eta igual gehiago gustatzen zaizu beste modu batera, gauza asko daude. Hor pixkat, liburua ez duna ezagutzen, zer aurkituko irakurle batek liburu honetan? Begira, klasifikatzeko, nik sartuko nuke fantasiazko liburu bat bezala, batez ere bukaeragatik, baina ez esango. Da nahi bat, ditula beste bia nahi, eta bizi da bere aitakin, eta iristen zaio mezu bat, korreo bat, e-mail bat, eta handik aurrera hasten dira gertatzen gauza asko bere ingurun, eta ezin dianak azaldu, gauza oso arrarok. Eta orduan, berak uste du arrazoi batzuengatik, bere aita sartuta dagoela gauza guzti hortan edo misteri hortan, eta nahi do lortu bere izebaren laguntzaz, saiatzen da mezuak hitz egiten zuen bidai bat egitari buruz argitzeko gertatzen nahi den guztia. Eta gero ja fantasiazko fantasia, misteriozko liburua da. Zenbat nintzian, lehenengo argitaratzen? Lehenengo nintzian 100 ale. Eta den azaldu, eta gero bigarrena? Bai. Bueno, ez dago ezkit, lehenengo liburua izateko, Miguel? Egia esan, noski, datu kontuen hartuta, zuk pozik zaude, ez da? Bai, ez da unai. Nik uste pozik egoteko modukoa dela, zalantza gabe. Ni ez non espero ez da bila saltea, nire ustez 100 eta piko, ja, ondo dago. Bai, zalantza gabe. Eta nola zabaldu dezu? Ze lan egin dezu edo dezue, adibidez, liburua ezagutzera emateko? Hau da, horretako aukera bat? Kontaktu genuen lehenengo diario baskokin, eta orduan egin ziaten elkarrizketa, eta gero ja guri esan ziguten Teledonostikoak eta hitza eta Noticias de Gipuzkoako elkarrizketa berdina da, eta behaiek kontaktu zuten gurekin, eta guk esan genuen baietz, batez ere promozioa egiteko, igual norritek nahi oso ondo. Azken finean zuk ere aipatu duzu, ez da, familia eta liburu batez da pertsona batek idazten duen, pertsona batek akaso idazten du, baina pertsona asko daude horren inguruan, ez da, hemen liburutik egin gaudela, askotan identifikatzen dugu liburu bakoitza idazle batekin edo bidazlerekin, baina ahaztu egiten zaigu zenbat jendek parte hartzen duen liburuaren atzean. Ezta, hor marrazkilari bat egonda, familia izan dezu, ezta, heldu leku eta abestu zaituena, eta nik uste hori kontuan hartzeko dela, ezta, eta hemen ere pisu handia izan dutela lagundu izuten pertsona horiek. Bai, nire familiak asko apoio dit beti, eta nik eskertzen dira dena. Baina esan duzu marrazlaria, hemen ez daude marrazki. Azala editorialak bidali zigun web horri bat, eta han zuen irudi asko, eta ez daukatala derechos de autor, eta nik aukero nituen bi, eta nastu nituen moduko bezala, eta gero ja, hori gara zen. Edizioa nik esango nuke oso txukuna dela, oso testuak horrazuta daudela, oso ondo idatzita daudela, hor pentsatze dut egongo zera lako galbae bat, ez da, pertsonaren bat irakurri dituena zuzendu, ez? Seguru nago testu hori buelta askaman diozuela, nire ipatu duzu, baina ben nahi zuzenketaren aldetik. Nik idatzi nuen dena, baina gero
nahi genuen badazpada zeon extra bat ordaintzeko zuzenketa, akats ortografikoen zuzenketa egiteko, eta guk oraindu genuen, eta akats ortografiko denak behintzat kendu zizkiguten, baina gero azkenen hori gehi beste zerbait eta gauza asko azkenen pilatzen, oso luzea egiten da. Edo behintzat niri oso luzea izan zait prozesua. Eta behin indakoan, zein irakurri zuen lehenengo aldiz? Hola zirriborroa gurasok eta ingurukoek? Bai, nire gurasok irakurri zuten dokumentun ordenagailun, baina horrela nik uste nire anaiak igual. Eta lehenengo zirriborroa irakurtzen genuen adibidez ikerreketa bio batera, pentsatzen genuen hau ez dago ondo ulertzen, iker deitzen genion. Unai, aldatu esaldi, hau ez dugu ondo ulertzen, beste gertatzen da, Eta, pixkanaka. Kaso egiten zizuen. Esan du, Mikel Gezemen bere izena bertzen ala bakarri, baina bazen nion dago eta jende bat horre pixka laguntzen eta... Bai, du dira. Zuzenketa txiki batzuk esan dira. Batez ere, forma akatsak, testualetik eta ez dugu ez edo. Eta ideiak eta historia guztia hori zuk asmotakoa, zure buruan? Bai. Zure zaletasuna irakurtzeko orduan izango dira fantasiazko liburuak edo pixkate horretakoak, ez? Igual izan duzu, zuk irakurtzen dituzun moduko liburu bat, edo antzeko bat. Zer da zuretzat garrantzitsua idazten dezunean? Elkarrizketa, testua sinesgarria izatea, zer esango zenuke? Nahi zaiena, elkarrizketa bat igual errexagoa egiten zait. Dara azkenen, esaten dutenan pertsonaiak eta jazta, baina igual deskribapen bat edo, nik esatet, igual ez dakit nola deskribo hau, eta benetako idazleek eta egiten duten bezala, konparaketak erabiltzen ez dakize, niz nahi hainbeste bokabulario... benetako jazda, zer da benetako jazda? Benetakoa, profesional bat, esanen. Bai, ulertzen dut, profesionalki horretan ari zen bat, ados. Baina, badukazu horren kontzientzia eta nabari da esaten dezuenagatik, ezta, egin dezuela hor ere halako lana, horiek kontuan hartzeko eta testua ez alden neurrian hobetzeko. Bai, errepasau, igual ez liburu dena irakurri behin da horiz, baina poliki, igual kapitulo bat idazteten bakoitzen, igual kapitulo dena berriro irakurri, ikusteko zer aldeten aldau, bai ortografikoki eta bai historia barruan alko nuke hobetu. Niri irakurri dudanean, segituen etorri burura J.K. Rowling, aipatu duzuna, Cornelia Funke, baita ere dauka Mundo de Tinta gaztelaniazko unibertso edo saga horren izena. Philip Pullman, fantasia eta azti, heroiak, ez dut asko horrelatu nahi, baina nolabait, asko gustatu zait adibidez pertsonaien trataera. Bai, eta ezberdina denarekiko ikuspegia. Hori, eta aipu batzuk ere baditut, baina behar ez dut irakurriko spoilerrik ez egitearen. Baina asko gustatu zait, nola dauden pertsonaia horiek ez, ekarrita, eta pertsonaia bakoitza dauka super gaitasuna, edo pertsonaia bakoitza dituen ezaugarrien inguruko hausnarketa hori. Bai. Hori oso interesgarri ditu zait. Egia fantasian, askotan jende asko fantasia nolabait gaitzetxe egiten duz, fantasia hori da friki batzuen kontua eta nik fantasiak ez dut sekula irakurriko. Eta ez gehiago kontziente fantasiak ere zen badaukan errealidadetik. Eta kasu honetan pertsonaiak oso pertsonaia erreala dira. Ez urraragizkoak eta oinarritu zea norbaitengan inspiratu zea. Igual ideiaren bat hartu dut beste familiar baten gatik, baina nik berez ez naiz inoretan fijatu edo igual ideiaren bat, igual hitz egiteko era bat, baina beste uste bestera. Ez da, orduan inor esan dizunik hori di naiz. Bai dago. Badago, baina gero ez dira. Ez dira. Baina esan berari ez dira. Claro. Gainea, niri historiari buruz aigen honetan iruditu zait daudela hasiera bat, egia esan. Aurkezten dezu egoera bat, denera aipatu duzu, halako misterio bat badago, seme aurkitu beharrekoa,
horrek eramaten ditu nolabait gatazka hori, ez, edo misterio argitu nahi izatera, lehiaketa bat, Londresen izangoen lehiaketa bat tarteko, eta bai, misterio hori nolabait argitzen dutela, neurri batean, beren buruei galdera gehiago egiten dizkieten neurrian. Bai, hori. Orduan, pentsatzen dut, honen ondoren ere izango dezuela buruan zerbait idaztea. Pentsautan eukan, liburu idazten nuen bitartean. Orain txebetan, igual daukat ideiaren bat, baina ez naiz jarri orain ikan justo idazten edo. Orain nire burua daukat beste zerbaitetan pentsatzen, eta... Nigo geratu nahi, zon misterio asko dago aitaren inguruan. Idatzikoet beste liburu. Ez dakit oso goiz edo berandu, baina... Oin dazkazu 14 urte? 14. Eta zure urte bat zudaro ikusten duzu idazle bezala, bai? Idazle bezala ez, igual, osea, idatzi libururen bat da jo igual bai, baina idazle bezala ez dakit. Iruditzen zait, igual presio gehiagi edo... Gaina ez dit ilusio asko egiten idazle bezala lan egitea. Nahiago dezu nolabait profesionalki zaretasunez edo... Hori da, merkatu alde batera utziz ez, zaretasunez, afizio... Hobby bat bezala. Irakurri ahala ez, edo irakurtzen duzun neurri bere, idaztea eta lasai, presiorik gabe. Hori da. Ez idaztea azken fina. Ez da galderarik edo bezuen, bota lasai, Bai, edo akaso liburu irakurri badezue eta komentari badezue, Eta zergatik Londres, hori begira, Londres neukan txiki-txikitetik burun, batez ere Harry Potterren gatik, ze Londres ere parte hartzen du historian eta ez dakit nik txikitan igual Londres neukan burun eta betidanik Londres izan da, ez dut aldau iriti zinu momentun da Londres. Bai, horrek bi atentzia eman zidan. Eta izenek, liburuen ere nolabait azaltzen duzu horratzean ze historio gonden eta zenbat mugimendu, baina atentzia eman zidan egia esan lekuak. Bai? Pentsatu nuen, bertan egondako ez da Londresen, bertan, egon zer bertan. Bai. Horrengo lekuak eta ja... Igual, bai. Horren egin diazu gaurre bolan bat orduan kokatzen, no? A ber, justo Londres ez da asko ateratzen ez da historia, baina... Bueno, baina kokaleku batzuk... Bai. Osa, horre bada bolan bat orduan, Bai. Esan duzuena, ez nizera ni bakarrik. Bai. Eta, beraz, aurrera begira, printzipioz, jarraituko zenuke. Buruan daukazunekin jarraitzea, beste proiektu batzuk ere badituzu? Beste proiektuik ez daukat, baina igual bigarren zatia edo noizbait idatzi beharkoet. Bai. Izan irakurrak gogozkatu, bigarren zatian zai. Bai, zantzara. Ni daukat ideia hemen utzietera gauza ireki asko eta itxin beharko ditutera. Bai. Edo gehiago ireki, hori ez duk bezala. Baina iruditzen zait badela, ez? Unibertso bat nolabait aurkezpena eta hor batzean asko dagoela. Zantza gabe, sumendi horren atzean, bertan. Bai. Ez dakit. Bai, nire jendeak galdera gehiago daukan, edo... Pena ez dago gurain meriendari egiteko. Baina, horako zaizun dira nahi baino. Liburuan zentratu behar. Liburua esan duzu, bigarren edizioa da, eta salgai dago liburuen datan, eta internetez baita ere esan duzu? Bai, internetez, zer du horretan edo... Amazonen dago. Saltokietan esan, bale. Eta, bueno, bai, lacasalibro.com. Bueno, orduan, ahi da bere egiten orduan, liburua, bai. Bai. Ez dakit zer gehiago esan. Bueno, ez dakit. Galderaren bat gehiago. Ni uzete, horako hain goiztiarrak egin liburu bat idazietan, uzete, ez du esan zuzela, liburu honetan ateak erikita uzituzula eta zure idazte bizitzan ere bai, uzete hasiera baino ez da izango eta izango ditugula liburu gehiago
zuk idatzitakoak irakurtzeko seguru baietz. Bai. Ba, nik logo zalantzarik ez daukat, zoriontzeko modukoa dela. Bai, hartu ezun lanagatik, konpromisoagatik, orain daukazun arduragatik, azken finean esan dezu ez, Lakasaren libro eta nola zabaldu eta horrek azkenean ere lan askatzen du, ezta? Eta pixka bat gainean egotea. Eta ez da lan makala egin dezuna, beraz zalantza gabe zoriontzea eta animatzea. Noski gehiago idatzi eta aurrera jarraitzera. Eta gero hemen gurekin partekatu nahi izatera, guretzat esango duke plazerra da eta. Pixka bat historien berri izatea eta pertsonaien inguruan eta, bueno, ez dakit, denarelako kontuen inguruan hitz egitea. Pentsa bezu euskeraz idaztea, libururen bat edo? Esan ez erderaz irakurtzeko ditura hundi daukazula? Idaztea, ez dakit, baina igual traduzitzea liburu berdina euskerara edo... Hemen zure ezkerrean daukazu itzultzaile oso egun bat, Igual ez zaizu gero tratua berekin eta itzulpena Mikel egingo izugar. Egia da, bera ez du hitz egin itzulpenari buruz, eta hori izan liteke ez, liburu honen beste urratxetako bat. Bai, nik buru naukat, izutzea, noiz baita. Ba ez horregatik ez, azkenen aukera hor dago eta ingelesera itzuli zenezake behar bada. Nola Londres edaukan izan pisua, ingeles merkatu oso potentea gainea. Lehengo ingeles merkatura eraman behar. Bai, eta esaten genuen bezala, ez da errexan. Egia esan guztiak kudeatzea eta mugitzea. Horregatik, nire aldetik zorionak, zalantzabe, lan apatagatik eta animo. Eskerrik asko. Vamos, vamos. Eta